ondo pasen jaize eta osasune. Felices fiestas a todos. ¡Hola, Guernica! Amaitu dira Gernikako jaiak, amairuan hasi ziren kontzertuak, Kolpeka eta Felin eta baita zestapuntako Gernikako Grand Slama aurre finalak. Abuztuaren 14an txupina egon zen, besperadaren eguna izan zen, janariak egin zituzten kuadria osoak, eta baita ere jaialai frontoian ordubietan nazioarteko zestapuntaren amaiera eta sari banaketa izan zen. Andra Maria Elizan 7:30etan elizkizuna egon zen, eta pregoia 9:00 laurden gutxi hasi zen txupinazoa eta jaitziera. Makasaga musika elkarteak eta dizkideak txaranga egin zuten, erraldoi eta buru handien konpartsa egon zen, eta kontzertuak egon ziren Pasileku eta San Juan Ibarran. San Juan Ibarran gozuen salsa eta Pasilekuan Dientes de Luna zein osabi. Abuztuak 15an, Diana txapelketa gonza, Mesa Nagusia, Gargantua umentzako, Euskal Kantak ere, eta arratsaldean, lauterdietan, Goitziberaren jaitsiera, Lumotik Merkurio iturriraino. Arratsaldez ere, 5:30, Erraldoi eta buru handien konpartsa gonze, Familientzako txokoa, Bertsolariak egon ziren bebai zazpireta, Lili Beltxo elkarteak antolatuta. 7:30 familientzako ikuskizuna egon zen, pailasoak hain zuzen ere, 9:00 laurden gutxietan erraldoi eta buru handien konpartsa, eta kontzertuei dagokionez, The Clams eta Merina Grisen txanda izan zen abuztuaren 15an. Abuztuak 16an berriz, familientzako txokoa, gaztentzako txokoa futbolin txapelketa, gaztentzako txokoa ere apar jaiarekin, 6:00 erraldoi eta buru handien konpartsa, familientzako musika emanaldia txikirroke taldearen eskutik, 7:00 ere sakatu elektrotxaranga egon zen kalerik kale, 8:30 larrain dantza herrikoia egon zen, elai-alai eta busturialdeko gaiteroen taldeen eskutik, eta su artifizialen eguna izan zen abuztuaren 16an, balezea piroteknearen eskutik. Kontzertu dagokienez, The Riff Trackers eta Susan Santosen txanda izan zen. Abuztuaren 17an berriz, Mozorren eguna izan zen, familietxako txoko egon zen apar jaiarekin, Gargantua ere bai, Kitu taldea egon zen kalerik kale, Sarroketxuko Mozorren desfilea egon zen arratsaldeko 7:00, gero Tukatukada batukadaren txanda izan zen, kalerik kalea leitzeko, kale antzerkia ere bai, Orzmuga teatroarekin, eta kontzertuak egon ziren, bai Eskabadora, Porko Bravo zein Urrats taldeak. Zuzko zezena ere egon zen, eta baita Kulero, Faja, Tanga eta Gantzontzillo lasterketa. Eta maitzeko abuztuaren 18an, familientzako txoko egon zen, Herrikirolekin, hartu tiraketa egon zen, Gernikako arku tiroketaren eskutik, familientzako txokoa ere bai, apar jaian, Gargantua, Kitu taldean, Jubilatuen Briska eta Muz txapelketaren finalak, familientzako txokoa, gaztentzako txokoa, Herrikirolak, eta Txokolatada, Oliver Magoa, eta bukatzeko, UT taldearen kontzertua egon zen San Juan Ibarra plazan.